Ai, egunon eguerdion. Udako aire freskoa. Resala. Izozki zaporedun bizitza inusente eta goxoa. Eguzkia irten da Euskal Herrian eta bi gauza komentatzen dira. Igual eurita, beruepean gaude, baina, bueno. Mundu osoak hitz egin nahi du bi gauzen inguruan. Lehenengoa da zetak, bigarrena da eguraldea. Eguraldiak aldatzen duen orotan mundu osoak. Ezenatoki baten igotzen den edonork egin behar du beti peio reparatzen txiste bat. Oda nire mania pertsonal bat nire doko dana. Baina beti hitz egiten den beste gauza bat da eguraldia. Euskal Herrian bi tema ditugu elkarrizketetarako beti presente daudenak. Ai ama euria egin du eta ai ama atera da eguzkia. Ok. Egia da. Ez da konturatu atera dela eguzkia da mundu osua da bigela da ingoa izan. Ni nago super konten. Eguzkia! Ni beste pertsonan bat nahiz oraintxe bertan, ez dut nire buruan zuten, ze ez dakit orain zu nire burua. Begira. Bai, oso konten nago, eguzkia zoragarria da. Eta konten nago, ze berri zeingo dugu atal bat gubiok bakarrik. Eta kriston gogoak neukan. Guai da gonbidatuak ekartzea, gonbidatuek asko maten digute, eta eskertzekoa da. Baino, ez dakizu ez lana den beti gonbidatuak ekartzea. Eso Osama Bin Laden. Eta ze gustora gauden gubiok bakarrik, igorrekin. Gubiok bakarrik, igorrekin. Intimazioa. Bai, hori existitzen den hitz bat da. Bai. Eta erabili dugu. Intimitatean, nerea aliasekin, gure urrengo kapitulu. No, eguzkia irten da, oso pozik gaude elkarrekin egotearekin, eta dekotzu informazio mordo bat. Eta hautsi zaizkigu bi potxak. Aurreko kapituluan jada zeuden hautsita, La Rosa ni hautsi dut, egia zan, eman nion ostioi bat maiaren kontra, zeren eta astu egiten zait auskorra dela. Eta gure ipotx beltza, agertu da, egun batetik bestera, beso honekin kilikolo. De hecho, jarri diogu como kataplasma moduko bat zinta amerikarrarekin. Baina, bueno, hau irratian entzuten ari bazarete autopistan zuen seme-alabekin kotxean, ez dezute somatuko diferentziarik. Baina, igual ja familia horrek jaztu gure podcasta entzungo, ze rollo familiarnez, igual ja alabak azti dira, ja igual joan dira unibertsitatera, igual ja ez dituzte udako oporroiek elkarrekin udako aire freskoa pasatzen. Igual orain gurasoak bakarrik daude. Eta ez dute flop kultura entzuten. Ze gogoratzen die familian pasatako momentu ederroriei. Eta ja ez dira zoriontxoak. Artu desmoso ondo inputa, gaur gaiz kapitulo tragiko bat egiten ez zergatik. Baina, bueno. Guazen aktualitatearekin, ez? Bai. Mordoa hitz egiteko. Azteko, ikusi zuen nire mobilaren funda, nik egin dut. Aktualitatea. Eskeda. Punta-puntako aktualitate berriak. Nola egin duzu, konta iguzu, partekatu zure sekretu kraftiak gure audientziarekin, mesedez. Erosin nuen Londresen kit bat egiteko. Eta egin nuen nik, manga pastelera batekin. Manga pastelera charm pila batekin, eta egin roi beste Zara Larso. Baina zuk ez dituzu egin, como tropezoiak. Ez. Dola egu ditut nik, dan. Pues jo que sé, molde batekin, oso kreatiba zara, eta oso espertuta zaude. Ez, baina, bueno. Londresi buruzte ingo dugu kapitulan zehar, ze gaurko gaia, egizue, 30 Kadaren krisia. Krisiari buruzte ingo dugu. Mekagoen. Baina hori badugu aktualitate pila bat. Bai. Azteko. Badakizue sareetan movida handiak egoten direla, eta gu oso barne egoten garela. Terian berriro? Menudo kokamen. Ai, eskerrak. Vale. Eta itziko dugu gai polemiko baten inguruan, vale? Venga. M de Amores. Aurdun dago. Eta Junior Hillik egin zion bideo bat. Bai. Bueno, Junior Hillik da streamer bat, oso marikita, oso divertigarria. Oso divertigarria. Eta berak zuzeneko batean komentatu zuen M de Amoresen bideo bat. Eta sortu zen horren inguruko revuelo eta debate nazional bat. Emakume aurdunei buruz. Jode, txori bat. Let's go. Gaia zen, M de Amoresek egin zuen bideo bat hitz egiten de una manera muy absurda eta ridícula bera den bezala. Nola nahi zuen bere aurduntze? Aldia. Parto. Erditzea. Bere erditzea nola nahi zuen izatea. Bai. Eta como pixina baten espiritu ez ez berak izten zuen bera nahi zuela modu naturalean. Bai, hori. Modu naturalean, eta berak disfrutatu nahi zuela momentu hori. Osa, berak ez zuela, norbetik egire badu cesarea, pues vale, baina bera ez dela hori. Berak nahi zuela modu naturalean. Le faltó decir, como Dios manda. Bai. Osa, ulertzen duzu rollo, este rollo como oso castizo, oso, nahiz una persona...
Eske berak asko jorratzen du estilo hori. Eta bai, en plan, no, baino eske, ez zait gaizki iruditzen, zuek, pobreak eta kutreak zaretela egiten badezute beste modu baten, baina nik nahi dut esperientzia premium bat dela erditzea. Baina berak gainera izan, no, modu naturalean, o sea, como Dios manda, como en plan, dejaros de mariconadas, nik egingo dut. Baina da pixka turismo de clase. Bai, da, una absurdez. Eta Junior Hill komentatu zuen bideo zela super ridículo, esan ez, yo quiero parir en un no sé qué andaluz, no sé qué. En un patio andaluz. En un patio andaluz, de una forma natural. No sé qué, en plan, amor, zer izara esaten. Osa, ze hostia izara esaten. Zer, Dios, un modo parto natural. Osa, a ver, badago korronte oso handi bat honen alde, baino da pixka bat botatzea... Eta nik urertu ezin dezu desestimatu avanza zientifiko bat. Hori da. Nik urertu ezaket, pertsona batek erditze natural bat izan nahi izatea. Bai, izan zeike ilusio hau, baina da ilusio bat pixka bat fundatuta gauza absurdoetan. Baina, beti egon ez da uste? Bai, ze gomarzara irekita, momentuan zer gertatzen den. Hori da. Gomarzara irekita, zientziara, bai. bizitzak salbatzen dituzte. Bai, da esatea bezala, no, ni nahi dut harrikoa egin erreka baten. Eta joan horra nire arropa garbitzera ze horrela da modu tradizionala. Ja, baino asmatu dugu garbigailua. Eta gero amurra ematen dit, porque mundu guztia izan da, como Junior Hilliren aurka, ezin duztu emakume aurdun... Hombre, eske gontzen komunikatu bat. Hori guztien dugu. Baina, gero, eske me de amores, ari da, mespresatzen modu naturalean arditzen ez duten emakume guztiak, eta inork ez du hori buruz debatitu. En plan, eta badakitu zegatik. Qué ridícula, o sea... Aurdun dagoelako. Bueno, es que me llevan los demonios. Bai. Me llevan los demonios. Ze honen arira, M de Amoresek egin zuen komunikau ridículo. Zara ridícula bat. Bera en plan, es que ezin da emakume aurdun bati buruz komedia egin. Nik ez nuke inoiz. Emakume aurdun bati buruz hitz egingo. Pero vete a la mierda, tía. Vete a la mierda. Aurdun zaude, ze zaude katatonika oean, ze zaude moribunda, vegetal. Tía, aurdun zaude, periods jarretzen duzu ridikulo bat izaten, eta aipatuko dugu ridikulo bat zarela. Gogoratu ezagun, zer dara, 10 egun aurdun, eta ja zuen plan, ai, goizeko ordubiak eta banoa pepinillo batzuk erostera, antojo. ¿Qué antojo? ¿Qué antojo? Maricón, kantojo. Boa, ridícula. Baina emakumeak eta aurrak erabiltzea eskudo humano bezala narratiba como superkonservadora bat eta asko egiten da. Zeren eta showaren jarraitzaile bizi eta lagun batek Marilo Monterok egin zuen duela gutxi bai, como umeen bilipendio de no, eske hau. Eta den plan, no, egiten duzu, bai, baina rekriminatzen zaizu edozein gauza eta baina nire umea. Turbatuko zaitu mea. Baina nola esango duzu hori xe ordun nago. Horixe da, bai, ondikan zara responsable zure presentzia publikoaren gaz, eta ondion gehiago zure presentzia publikoaren parte hain handia denean zure ordunaldia. Jarri dezu ordunaldia mai gainean, denok begira dezagun, bai izango ditugu iritziak. Eta iritzi hauek zure ordunaldi intimo sakratua turbatzen badute, ez igo Instagramera. Eta nire ustez, osea, gaizki egongo zen, komentatzen bazuen ama ona edo ama txarrazaren, edo egiten duzuna ongi dagoen ez dagoen, edo dena elauka, baina no, gertatutakoak ez dauka bideo bat, ridikulo bat, eta gaten dugu, que ridikula, pues amor, es lo que hay. Ridikula bat zara, eta punch. Eta jazta, baina itxen eskiztugu bokatu. Eskiztugu bokatu. Que, por cierto, hemen, aipatu nahi dut, zuke pentsatzen duzu gure lagun batek esaten duen gauza bat. Marilo Montero? Ez. Nork? Anelindanek. Bai. Esaten du, eta egia da, utzi behar dugula como glorifikatzen. Amatasuna. Maternofobia. O sea, jartzen dugu emakume ordunak como Jesucristo, ¿no? O sea, como ezin dutu... Edo amak, eta como seres de luz eta no sé qué. Pues, tío, ez. Ez. Zeda oso narratiba konservadurista bat ematen diola emakume bati kristoneko balorea bakarrik erditzen duen enean. Eta bihurtzen zara Rigoberta Bandini. Eta ezin zara izan Rigoberta Bandini. Emakumeek erditzen dute, bai, mundu ideal baten erditzearen kalamidade fisikoak alde batetik ez zien izango emakumeekiko esklusiboak, zeren eta aldatu beharko genuke emakumetzat ulertzen deguna, bla, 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 bla. Eta bestalde, amatasunaren responsabilidadia eta amatasunak dakarren gurutze mordo hauek zedia gurutziak, izango ziren guztiz, nola esaten da? Ekilateroagoak, badakitu, osea, glorifikatzen ditugu amak, ze amek asko sufritzen dute. Honi erantzuna ez da amak glorifikatzea, da sufrimendua murriztea. Hau da, senarrek jartzia pilak, mundua jartzia pilak, medikue jartzia pilak, ze duela 2 edo 3 urte debekatu ziren teknika mediko batzuk zirela
bakarrik zirujanoari errazteko bere lana jartzen adibidez ukondua emakumearen zabelean eta abar, orduan mundu osoa dago emakumei oztopoak jartzen. Oztopo honentako irtetzeko bidea ez da esatia, ai maitia, zarea imperfecta. Ai zarea imperfecta, hain parturienta, ze ondo zauden, ze ondo egiten dezun dena zenen eta ematen dezu el milagro de la vida. Ez, kendu sufrimendu erditik eta jazta. Eta gero, sufrimenduak kentzeko dauden metodoak esaten baduzu zuen plan, no, eske nik ez nuke cesare egingo. Ez que da esan dudan bezala lehen, garbitu behar dezu zure arropa errekan. Total. Garbitu behar dezu, egin behar dezu sua, sukaldatzeko. Baina, eski... Ze hori da naturala ere, bai. Pero kitultzen ari gara hortarak, egindari da glorifikatzen gauza horiek. Egindari nahi du, errekan garbitu arropa, eta modu naturan orduan erditu, eta ez daki telefonorik gabe bizi, eta bizi kandela batekin etxean. Turismo de klase. Ke pasa? Osea, zertan ari zarete bihurtzen? Da turismo de klase, eta uste dut bi funts dituela, lehen da bizi pertsona aberatsak entretenitzea izugarri aspertutak baitaude, eta bigarrengoz saltzea jende langileari haien arazuak haien kulpa diela. Badakizu, no, zaude hain triste porque ikusten dezu asko telefonua, eta behar dezu desintoxikatzea, eta behar dezu itzultzea a los valores tradicionales del siglo XIV. Eta hau, ez dugu erosiko flop kulturan. Ez? Eskerrik asko. Eta hemen sartzen da la villana de internet. Momentu honetan, interneten gehien gorrotatzen dudan pertsona, Mami de 3. Mami Reborn. Ez dautzen duzu pertsona hau. Ez. Da, una ridi, pero una ridi. Vale. Que gero, baitu, niretzat kuestionagarriak dene gauza batzu, baina, bueno, hori da gaurko gaia, bera da una ridi. Eta berak egin zuen bideo bat gai honen inguruan, esan ez. Niri Junior Hill oso divertigarro itzen zait, baina emakumea ordunek, emakumea ordunak. Ordunekin ez. Emakumea ordunekin ez, Claro. Horrekin ez. Hor nik ja marrazten dut. No, porque tú lo digas. Zuk ja, nik ezin duzu humorea egin emakumea ordun baten inguruan, ze dago oso momentu vulnerable batean. Eta igual ez dakiz zerari den esaten, pero lo rollo hola, Bai. Orduan, ja ez da glorifikatzea. Ja da esatia pertsona hau da discapacitada. Pero liz, da como superkondescendentziatik datorren zerbait, eta beti, eta hau da evoluzio natural bat del no soy racista, pero beti da en plan, no, si es que marikoiak aurkitzen ditut oso entretenigarri, hasta que me molestan. Badakitzu da en plan, no, baina beira tipo, ai, mira que se salaba, ai, que se metido con este y con la otra. No, baina nik gustoko denarekin ez, mesedes, porque orduan, en plan, nik daukot erabaki potestade osoa, zuk noraino joan edo ez joan dezakezunaren inguruan, orduan nik privilegiotik esatut, no, maitia, hemendik ez, itzuli, vuelve a bailar el baile que me gusta. Badakizu, da oso ridikuloa. Eta badakizu, que me recuerda, zer gogoratzen hauen. Bai. Badakizue nork erabiltzen ditu nolako argumentuak? Ana Obregón. Super! Ana Obregónek esaten du egunero bere ahotik ez duela iritzirik entzungo norbaiten seme edo alaba hil arte. Arma arrojadiza. Hasta que no se muera tu hijo no hables de mi vida. Ze hostia? Ze hostia ari zara esaten? Arma arrojadiza. Ze hostia ari zara esaten? Dabil bere semearen gorpua erabiltzen eskudo bezala eiteko eugenesia. Pero, nola ez dugula eipatuko zuk egiten dituzun astakeriak ez zegulako seme bat hil? Osea, tia, ulertu dezakegu nik ezin du zure erreakzioa epaitu. Nik ezakiz zer ingo nukenik egoera hortan, dena perfecto. Orain bai, epaituko dut, aur bat erosi duzula. Evidentemente epaituko dut. Erregimen totalitario bat ezartzen dezun arte, ezin dezu kuestionatu Hitler. Badakitzu, osea, ez dator dena esperientziatik, akzioak haien kabuz, badira reprotxableak edo ez, eta akzio batek kondizionante bat badut esatezu, ai ama, egin dut gauza oso arraro hau, oso traumatizatuta nagoelako nire semearen eriotzaren gaitik, prisma horretatik epaituko dugu, baina epaituko dugu handion, eta ez da erantzun egokia zure semearen eriontzaren traumari. Eta bueno, berdin da. Generalki umiak erostea ez dago ondo. Ez dago ondo. Baina igual zait, mariko izategatik egiten mozu zerbait, gaizki dago, esan nahi dut. Bai. Eta munduak ez dago esan bihar, ai no, maitia. Ez que txarto, gaizki pasatzen zuen gimnasia klasean, así que... Edo, hasta que no seas maricón no puedes juzgar. Claro que puedo juzgar, evidentemente. Epaitu dezaket. Osea, marikoia naiz, ezin dut adoptatuz ez didate usten, hori gaizki dago adopzio sistema aldatu behar dugu, no seke, evidentemente. Baina orduan, aur bat erosi dut. Ah, ja, baina eske, karo, hasta que no seas maricón ezin duzu epaitu nik egin dudana. Evidentemente, epaitu dezaket. Noski bai, Osea, eske igual zergatik egin. Ez dizuz botako arri bat burura. Edo bai, baina ezin dira aurrak erosi. Egia da. Eta behin hau esan da? Eta hauen justifikazio hori emakume ordunen inguruan iruditzen zait gauza bera, sinceramente. Arma arrojadiza. Emakumeak eta aurrak erabiltzen dira egunero arma arrojadiza bezala. Nire gurasoak diborziatu ziren, así que hau badakit. Eta ez aztu gauza bat. Ez bakarrik emakumeak geltzen dira aurdun,
beste identitate asko gelditzen dira orduan, eta horri buruz duzu hitz egiten. Horren inguruan nenbilen esan dudanean, mundu perfektu baten erditzearen komeriak ez ziela izango emakumeen esklusiboak. Ez dira gaur egun oraindik. Ez dira, pues hori da. Baina mediatikoki ezin dezu esan, porque tal. Daukagu aktualidade gehiago? Ba, ez hori gerola, Mami de Tres egon zen movida batean Didirekin beste ama batekin, pero unas ridis biak. Qué bien. La Ridi y la Didi. Ridis, es que gorrotatzen ditu. Osa, sentitzen dut, nire ustez boomerrak ez egotea TikToken, jazta, nire iritzia da. Que ni blokeatu ez dakit, eta ez ikusi, eta ez depaitu, eta jazta. Boomerrak ez egotea TikToken? Bai. En el capítulo de la crisis de los 30. Yes! Well, yes! Eta horregatik... Lasai horrekin, nik ez dut TikTokak egotzen, porque lotxa ematen dit. Pero es que, gero beste bidat egin zuen terianen inguruan. Queda una pikmi, queda una ridícula, que bera nahi du viralitatea, eta nahi du kasito pixkat izatea, eta jazta. Mami de Tres tara ridíkula bat. Ezin da ez ere egin mundu honetan. Geroz eta gehiago hori naiz konturatzen. Ezin da ez ere egin, zeren eta daukat puntu oso arraro bat sare sozialen inguruan, sare sozialen funts soziala amaitu zen duela mordo bat. Agertzen zaizkit For You pagean rekomendatuak bideo batzuk de igo TikTok hori lotxa ematen dizun arren, zeren eta famatua bihurtuko zaten. Suposatzen zen hau zela erakusteko nire lagunei zein dodan asteburuan. Hori ja amaitu da. Gaztiek ez dakate, krisis los 30, gaztiek ez daukate haien paretan, haien muroan ez daukate publikazioik jada. Gaztiek ez dakate historiarik, igotze dute bakarrik mejos, eta sare sozialen faktore soziala amaitu egin da. Orduan, sare sozialetan dagoen edozer gauza da negozio bat. Ze da, fulana de tal, @fulana123, bere negozioa egiten saiatzen eta viralidadea lortzen saiatzen. Eta horrek asko deprimitzen dau. Content creator bezala. Ni sin más. Jarraitu mesedezen emaite. Ya está, aktualitatea hori, horreinik gai baita landu nahi nuen, baina. Vale. Zein da gaia? Marikoiak. Ze divertigarria. Hau berria da gaurko programan, txalo bero bat marikoientzat. Ba, gaur nago pixkat polemika, eta apetece, eta gaur aipatu nahi ditut gauza batzuk ez polemikoa, da como absurdez bate, baino. Venga, a ver viralak egiten garen, a ver viralak egiten garen. No, baino da como, beste guna pentsatzen ari ditzen, eta badaude gauza batzuk exclusivamente marikoiena. Badakigu ez. Hau morea da, no seke. Baina entzun nuen hitz bat, eta horren arira, pentsatu dituen beste hitz batzuk esan dituela. Hitz hauek marikoiek sortu dituzte, marikoientzat, inork ez luke hitz hau erabiliko. Adibidez, Igorrek ez ditu hitz hauek erabiliko. Ezin dezu hau esan. Zer ba? No, esan dezakezu ze oso divertigarria. Humorea da, humorea da. Baina Igor, zuk esango zenuke inoiz pasmina hitza. Ez duen ezagutzen ere, pasmina. Kashmir. Kashmir nik uste baiet. Kashmir? Bai. Zeda oso Hype Beast, Nude Project, Couture, como badakitzu esa subraza de heterosexuales. Pero porque ahora hay heterosexual, como woke, caridera, como en plan, soy moderna, sé de moda. Moda, fashion. Rico, Wens. Baina pasmina, Kashmir. Bai. Burdeos, kolore bat esateko. Hain fuerte. Igor, zuk ezagutzen gizero bidera kolor Burdeos. Burdeos. Ei, zerbait badaki granate antzekoa dela. Orduan, zimaz, egin divertigarri erudizitetan, itzauek pentsatu nitula, marikoien hitzak dira. Nahi duzu puntu hau garatzea. Ze behin nintzen nuen gauza oso divertigarri bat. Ba, gizera esango duzu, mega ipatu. Ez que eman grazia mordo bat, giunden jatetxe baten menu bat hartzen, eta esan zidanekok, asko harritzen dau ikustea gizon bat eskatzea postre bat. Baina gizon bat, rollo, Irurogei urteko gizon bat. Edo gizon bat, rollo, etortzen direnean, o sea, porque menu bat jaten diren lekuetan, etortzen dira langile asko, no? Bator, tipo bat, egon dena, pues igual, obra batean, eta bator con su buzo, dena perfecto, oso gizon. Eta eskatzen du una copa de frutos rojos. Que hori da dagoen aukera bakarra. Naiz homofobo, badakit. Baina super. Ez que manzaitzaigan hain divertigarria. Ni ez dut imaginatzen nire aita edo nire anaia eskatzen una copa de yogur con frutos rojos. Ez dut ikusten, ez ditut imaginatzen. Badakitu zer esan behar dudan. Benetan diote, Sentitzen dituzun impulso hauek guztiz errealak dira eta guztiz fundamentatu daude realitatean, segizon heterosexualaren bizitza oso mugatua da ez izateko gehi inoiz, eta muga hauetara adaptatzen dien enean, bada gure lana, haiei berriro ere pintxatzea eta berriro berrazatzea, oiek, eso es de gays, oiek, eso es de, hori ez de egin, porque es de gays. Orduan, ez bagara aske denok, ez da aski izango inor, barkatu. Baina ez da ez de egin. A comer carbón. Ridikulez bat da, baina horretzen duzu ez ridikulez den. Zuek esaten zen iguten, egiten maginuen belarritakoa eskuinean gehiak inela. Edo esertzen maginen bankuan gehiak inela. Edo hankak gurutzatu, edo eskua garbitu txusein ostian. Orai, fascinantea, vuelta ematea, eta orain nik ikustea gauza batzuk eta esatea.
Bai. No eskatuko duzu una copa de yogur con frutos rojos. Bakarrik torreznos. Carajillo y torreznos, bakarrik. Queso con membrillo. Hori da gehiena. No, broma da, baino, egia da, nik aibiz nire aita nira nahi, ez duela imaginatzen, eskatzen hori. Eta nik uste dut badagoela sesgo bat, den plan, esto es una maricona. Nik uste dut badagoela, haien burmuinean sesgo hori, edo konsienteki, edo inkonsienteki, eske batzutan nik pentsateot que es una maricona. Baina, bueno. Baina divertigarria, Hau dena da humoretik. Bai, bestea zer ixoz dijo. Eta orain marikoiei kritika bat. Ala, hau bai dela berria. Gaude, badakizue atzerapen momentu batean, bai, errezesio momentu batean, eta itzultzen ari da nire ustez jarrera bat ez dena batere gustatzen. Zein da? Dela, mutil marikitak bilatzen dutela heterosexualekin sexua izatea. Da como mutilen como fantasia hori, no? Fetixizazio hori, heterosexual bat bihurtuko dut, eta berekin sexua izango dut. Eta berak maitatuko nahu. Ez egin hori. Ez egin hori. Tio, ez egin hori. Ez egin man pausoak atzera. Liatu marikoiekin, boierekin, ezbitarrekin, disidenteekin, utzi normatibitatea. Ez bilatu ja gizon maskulinoak, igualtzeit gehiago heterosexualak, utzi ja maskulinitatea. Ez fetixizatu gorputz normatiboak. Guazen liatzera con la fea, con la rara, con la gorda, con la no binaria, con la trans, con todo. Hori da gure mundua eta hortan ebili bargara. Bai, eta bedakitu zer, uste dut honek daukala hoi hartzun oso simpatiko bat, nik podcast honetan lehenago egin dudan puntu batekin dela mundu osoak behar du ura bezala genero baiestapena. Mundu osoak behar du baino oxigenoa bezala genero baiestapena. Horregatik dago jendia ezin duena eskatu una copa de frutos rojos en el menú del día, eta horregatik dago jendea jango zuela bere ama mordizkoka por la aprobación de un hombre. Total. Baina salduko zuen bere arreba txikia merkatu beltzean por la aprobación de un hombre. Egingo zenukete edozein gauzaz nahi dezute zuen identitatea baiestatua izatea. Eta hori guztiok nahi dugu. Baina konputo general bat dago, non egiten dezunean hau 7., 8., 15. aldiz, konturatzen zara bi gauzetaz. Bata edo bi, bale? A edo B. A, inoiz ez dijoa ondo. B, ondo dijoanean gizon hori ezen heterosexual. Orduan, nahi badezute, como maskulinidade konkretu batetik jaso baiestapena hori guzti zilegi da, baino ezin dezute, utzi, honek pasatzea zuen ongizatearen eta zuen pertsonaren gainetik. Eta gero landu, tio. Erotika ikasi dugun zerbait da. Ez da jaiotzetik dugun zerbait. Ez gara jaiotzen gusto batzuekin. Ikasten dugun zerbait da. Eta ikasi dugun enean, bere ikasi ezakegu. Bai, maleablea bai da. Nire ustez, ez izan fariseo bat, eta ez bigatu bakarrik, como gizonen plazerra, eta como gizonen validazioa. Bai, zeren eta, en plan, jokua hori da. En plan, patriarkatua existitzen da, eta patriarkatuaren jokua da, gizonen mundua da, eta beste ganak bizi gara han. Eta jokura jolasten dezun einean, badituzu sariak. Badakizu, pues, hau beti esaten da, baino emakume on bat bazara, ez duzu jasango violentzia, eta da superpropaganda fascista, baino badago egi pusketa bat, oin bai, subordinatu behar dezu zure bizitza modu oso batean jolasunetara jolasten. Eta marikitek gertatzen zaie batzutan hau, dala en plan, no, nahi dut, badakitzu, en plan nahi dut el reconocimiento más alto dela pertsona opresore batek ni maitatzea. Eta hau da lektura super erratu bat. Bai. Eta ez dugu epaitu nahi, guztiok egon gara hor, ni ere egon nahi zor, osea, nahi dut, ez da ez gertatzen, baino... Modu baten edo bestean bai. Baino buelta eman ikasi, birplanteatu, aldatu, probatu, experimentatu, sexuarekiko duzuen ideia aldatu, ez ikasi pornotik ikusten duguna, ez pentsatu bakarrik sexua dela modu batekoa, utzi penetrazioa ja alde batera, da super absurdo eta super ridikulo. Eta ojo, punto polemiko, esan mesedez okarbanago, aldatzen dezuten bitartean, izan pixkat indulgente zuen buruarekin, ez duzu uste? Zer da hori? Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi barkatzen diagun ezkero. No, hori da, en plan, mundu osoak ditxu akatsak ikustea eta identifikatzea erraza da, akatsak konpontzea zaila da, eta konponketarantzko bidean, akats gehiago egongo dira. Progresua ez da lineala. Eta ez da inoiz, como lortzen. Hau da, nik gaur egun oraindik ere batzutan sartzen ez Grinderren o lo que sea, eta denok ditugu momentu batzuk, eta denok nahi dugu validazioa, eta denok ditugu gauzak. Orduan, ez epaitu zeben buruak, baino bai, konstiente izan. Ez? Eta segatu aldatzen, eta segatu experimentatzen, eta aldatu. Eta ikusiko duzue, zein zoragarria den sexua beste modu batetik ikustea eta bizitzea, eta zu bezala sexua ulertzen duten pertsonekin sexua izatea, zein zoragarria den. Eta niri asko laguntzen dit pentsatzea gauza batzuk ez direla sendatuko.
niri barkatu. Baina esaten dut, daude gauzak nik aldatu dizazke dela, daude nire traumaren konsekuentziak, nire personalidadea formatu dutenak, batzuk konponduko dira, beste batzuk iguales. Bueno, a ver... Niri asko laguntzen esatea, no, esto igual se me queda conmigo. No, edo, bueno, saiatu behar gara, evidentemente, aldatzen gauzak eta hobetzen eta dena delakoa, baina ulertuz ere, gizakiak garela eta bizitza batekin behar dugula, eta dena perfecto, ezin dugu bizitza osoa pasa gauzak aldatzen. Osea, ez bat, ez bestea, ez emakume ez gizona, no? En plan, gauza bitarrak ez ditugu gustoko. Orduan, ez da, edo aldatu behar du guztiz eta bestela ez naiz pertsona tal, edo, pues ezin dudan ez aldatu utziko gut eta jazta. No, tio, da, fluktuatzea. Duela gutxi entzun nuen puntu oso interesgarri bat, ez dau, zer ikusia dauka baina ez guztiz, baina bueno, ulertu. Ikusen pertsona bat hitz egiten vegetarianismoari buruz. Ulertu, bai. Eta esaten zuen. Bai, badakit zamizun. Jendeko esaten du, eske ni vegetariana izango nintzateke, baina eske urdaiazpikoa oso gustoko dut. Ba, izan vegetariana eta jan urdaiazpikoa. Bai. Edo izan vegetariana eta jan arraia. Edo izan tal, osea, ezin duguna da urdaiazpikoa gustoko dudanez, ez dute zer egingo. Bale, egin, osea ez dugu izan behar bat edo bestea. Claro. Edo txuria edo beltza, edo emakume edo gizona, edo tena edo bestea. Osea, txuria eta beltza, ja menten dizu, orduan, guazen egitera bakoitzak alduen enean zerbait eta eroso dagoenarekin, baina ezin dugu esan ez denez gertatuko edo ezin dudan ez guztiz egin, ez dut egingo, porque hori mierda bat, da? Nik uste dut, hemendik datorrela zama asko duen propaganda bat, dela en plan, norbaiti mundu errealean fuera dela woke esfera, esaten badiozu, no, vegetariana naiz, baina jango dut urdaiazpikoa, esango dizute, de, ke koño bat? Eta haiek dira arazoa, ulertzen duzu, haiek dira arazoa, porque zure erantzuna izan batko litzateke, bueno, gutxienez iten dut zerbait, badakitzu, baina bai uste dut zama asko duela, badakitzu zergatik betikoagatik begiratzen ditugulako lupa batekin, gauza onak saiatzen egiten diren jendeari. Orduan, no, ezin zara saiatu zehozer, ni baino hobeto egiten ze horregaitik pentsatzen duzu ni baino hobea zarela, eta orduan ni hasi binaiz zure bertsioari faioak bilatzen, ni egoteko askoz ere erosoago, ezer egiten ez dudan ideiarekin. Eta hau, oso erroneoa da beti bezala. Jorratu ditugu hainbeste gauza, ondain bora gutxietan, eta maite zaitut hainbeste, maite. Zer zer gehiago dugu? Ez, jagoazen gaiarekin, porque ez goaz gaiarekin ondikan. Oh my fucking god. Ojo, que voy a hablar. Itzegin behar dut. Erorizaio. Oh my god. Hau da pixkat kunti, en plan... Eskerrik asko. Erorizaio besoa gure ipotxari. Hitz egin behar dut, eta nik badakit hau dauko dela hemendik sartutan nonbait, baina ez dut orkitzen, mekagoen la lei, ez dut orkitu behar. Hitz egin behar dut Jeffree Starren inguruan. Hitz egin behar dugu Jeffree Starren inguruan, eta ez dut orkitzen abesti putia. Bitartean egingo nik disclaimer bat, ez baduzu Jeffree Star ezagutzen, flop kulturan badugu atal oso bat Jeffree Starren historia kontatzen. Ez dakitzen den moraldi, ez dakizte atala den, baina behatzen maguzen flop kultura Jeffree Star aterako da J-E-F-F-R-E-E Star. Uste namen igriarekin zela. Jeffree egia da. Bale. 2018 urtean, Shane Dawson youtuber frakasauak egin zauen munduko lan zoragarrienetako bat. Egin zuen YouTubeko webserie bat ondikan ikusgai dagoena, eta berri ikusten ari naiz nire pixukidearekin, duela gutxi egon zena podcast honetan, da hain zoragarria zeren eta erakutzen ditu gauza mordo bat batera. Jeffree Star bazen pertsona bat genero arauak izugarri desafiatu zituena eta kontrakulturatik jaiozena eta kristoniko imperio bat sortu zuena 3 edo 4 urte, merito mordo bat dauka. Egon zen musika industrian, egon zen media industrian, izan zen sare sozialen elementu negoziantea erabiltzen lehendabiziko pertsona. Eta enpresari handi bat. Eta enpresari bihurtu zen lehendabiziko pertsona munduan, orduan merito mordo bat dauka. Denbora pasa eta hala, bihurtu da pertsona guztiz podriru eta enpresario eta kapitalista eta reakzionario bat, eta orain ja, desestimatu egin behar dugu, eta ezin dira erosi bere produktuak eta hala. Baina serio honek egite du lan hain sakon eta hain eder bat irakusten, zeinen feroz den Jeffree Star. Vale, kontekstu pixka bat, orduan. Eta gero ditut gautza txarrak esateko, baina bai. Shane Dawsonek egiten ditu dokumentalantzeko batzuk egiten zituen. Bere garaian, pasatzen zituen egun batzuk celebrity batzuekin, kontatzeko pixka bat beren bizitza. Eta bizitzak trukatu egiten zituzten, no seke. Horei da. Eta egin zuen Jeffree Starrekin, izan zela, garai hartan izan zen interneta puskatu zuen zerbait. Interneta erori zen. Horrekin, gehi sortzen da proiektu bat makillajea elkarrekin egiteko, eta izan zen ziurrenik
makillajearen industrian sortu den produkturik arrakastatxuena. Bai. Osea, interneta erori zen, segundotan mundu guztia saiatu zen paleta hori erosten. Serbidoreak erori ziren. Fuertea da. Nik da paleta txikia daukat. Hoi egia da. Serie honen dinamika guztia da, pertsona frakasau hau dela Shane Dawson faten bere kotxian, porque bera da como goofy, como gracioso, es que beldurra diot, es que no sé cuántos. Pobrea naiz. Pobrea naiz, literalmente pobrea naiz, eta bizida como etxe baten mendian, como piscina batekin tal, baina es que, claro, Jeffree Star da el señor Barnes. Claro. Orduan, heltzen da bere etxera, eta programa osoak ditu bi gauza. Alde batetik, Jeffree Star esaten, hau ez dut inoiz partekatu inorekin, hau ez dut inoiz esan, eske hain isolatuta nago nire boterean, hain isolatuta nago gailurrean, hain beste gauza egin ditut horrelako arrakastatxua izateko eta hain gaizki pasatu eta hau, eskerrik asko aukera hau emateagaitik nire bihotza zabaltzeko zuengan, hau da seriaren erdia, eta seriaren beste erdia da, bolsonek balio du zure bizitza baino gehiago. Ez ikutu arropa hori, zure bizitza baino gehiago balio du. Zapata honek $6,000 balio dute, botako ditut lurrera. Me da igual! Badakitu da, como bi realitate honen talka, seriak egiten du lan zoragarri bat tipo honen arpegia garabitzen, eta ja, heldutasunetik ikusita eta ikusita bere trajektoria eta dana, ikusi dezakezu nola seguruenik munduko tokiren baten bilduzien Jeffree Star da Shane Dawson mai ezberdin baten bi puntatan, eta esan zion, garbitu behar diazu aurpegia. Egingo dugu hau eta hau eta horrela, eta seriean badaude momentu pare batzuk. Non, gelditzen dute grabazioa, sartu behar dira gai baten inguruan hitz egitera, eta Jeffrey esatu du, bai, baina egin behar dut gauza bat, noa, zukaldera, eta somatzen den bordo bat dela, utzi grabatzeari, hitz egingo dugu zer esan dezakezun, zer ezin desun esan, eta nola esan behar dugun, eta gero esango dugu. Osa da gauza bat super orkestatua, eta super hotza, baina da, hain efektiboa. Gomendatzen diot, pop kultura LGBT-aren pixinan hankatxoa sartu nahi duen edo horri gomendatzen diot, ze benetan ikusten duzu nola sortzen den titan hau, en plan, como monstruo hau nola sortzen den, eta nola YouTubeko presentzia izan zela bere momentuan jendearen bizitza aldatzen zuen gauza bat. Rollo, zure kanalak baditu jarraitzaile asko, bihurtuko zaren multimilionaria. Eta hori ja, amaitu zen, baina bueno. Amaitu zen, baina bai. Da fascinantea hori ikustea, Eta orain gaia. Bale, pixkat erlazionatuta, porque zori zara hori ikusten, ni Londresen egon naiz azte bete. Eta pentsatu dugu dela pixkat 30. 30 markadaren krisia. 30 markadarena, baina ez da de los 30. 30 marnaren krisia. 30 marna Miller. Urteen krisia. Vale. Gutxi gora bera, ez? 30 urte inguru dituzunean edo 30 urte betetzen dituzunean krisi bat izaten omen da. Guk ez dakigu, ez ditugu oraindik 30 urte, nik 29 ingo ditut, zuk 28 ingo dituzu. Oi, que se gaste. Baina, bueno, que pal caso patatas. Eta, baitu gauza desinte komentatzeko honen inguruan. Hasi naiteke? Bai. Teoria bat daukat. Bai, zeni kritika bat daukat. Uste dut, 30 urteen krisia existitzen dela. Uste dut dagoela soilik baldintzatua kapitalismoaren gaitik. Por las wokes! No, a ver, uste dut bizitza, uste dut 30 markadaren krisia zeharo desberdina dela heteronormaren barruan edo kanpoan. Hori zen nik esan behar nuena. Azteko. Hori zen nik esan behar nuena. Heteronormaren barruan bizitza dago planteatuta oso modu argi batean. Dago bide bat, jarraitu behar dezu, eta jarraitzen dezun enean ondozoaz, eta jarraitzen ez dezun enean gaizkizoaz. Uste dut, 30 marraldiaren krisia dela, bizitzari ematen diogu, la primera, la segunda, la tercera edad. Lehenengo 30 markada, zara gaztea. Eta duan daukatzu, dena egiteko, como karta blanca, probatu behar dezu dena, egin behar dezu dena, incluso heteronormaren baita, badakitzu, daukatzu, como permiso, gauza gehiago egiteko, ondoren baino, igual ez gauza guztiak egiteko, baino da, como zure momentua experimentatzeko, bizitzeko gaztea zara, gorputzak funtzionatzen zaitu, zure gurasoek dirua dute, seguramente, orduan, hau guztia egin behar dezu, baina, tik-tak, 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 30 urte betetzen dituzunean, izan behar dezu plana ja eginda. Esan behar dezu, pertsona, hau naiz, hau egiten dut. Hau da nire lana, hau da nire txebizitza, hau da nire bikotea, me llamo Paco Pérez, soy agente inmobiliario, eta hau da nire naztea. Badakitu bat, egon behar zaila, rail baten sartuta. Eta ansietatea dator bi gauzetatik. Usteot, jende heteronormatiboa heltzen dela 30 markadara, eta A, ez dago railean sartuta guztiz eta beldurra du, edo B, railean sartuta guztiz du, ai ama, hau izan da bizitza. Hemendik aurrera ja da el rail. Nire ustez hori da krisia. Monorail. Como que bapatean, nire ustez hemen sartzen dira espektatiba kontuak, ez? Bai. Guztiok ditugu guren gurasoen partetik eta guren familiaren ingurumenaren partetik, bai. Espektatiba batzuk gurekin. Guapa!
ez? Orduan, heterosexualek baituzte espektatiba horiek eta bete baituzte espektatiba horiek. Que, claro, imaginatu, heterosexual batentzat ze komeria den esatea igual ez duzula medikuntza ikasi nahi. Noski bai, olako kontuak, ja dira como komedia bat, orda imaginatu esatea, pues, sema horiek izan naiz, gauztak aldatzen dira, baina, sema horiek izan naiz duzula, edo duzula bikoterik, edo dena delako. Da privilegioaren beste alderdia, en plan, pertsona normatibo bat zarenean, daukotzu bidea irekita. Hau da, bizitzaren zentzua, egin hau. Hau bilatu behar duzu, lanbide hon bat, izan behar duzu puesto fijo bat, dena perfecto, zure bikotea gainera heterosexuala, no? Pues evidentemente, seme alabak planteatu behar dituzu, zelaster ja, izan behar dituzu, ez behar dituzu, ja. Orduan da, como que izan behar da, como beti bide hortan, eta zure fokoa hori da, que nire uzez izten da momentu bat non diozun. Zertan ari naiz, no? Pues lead, osea, no? Zaten duzu en plan... barkatu. Zertan ari naiz, ze nik espektatiba hauek ez ditut bete nahi, porque eski espektatiba horiek betetzea mierda bat da. Eta kontrakoan, queer pertsonek gertatzen zaiguna da, guk ja decepzio bat garela. Yes! Jaiotzetik. Me explico. Espektatiba horiek ja ez daude guregan. Salto egin dute bentanatik. Inork ez dizu galdetuko familia farian noiz botako dezun senarra, noiz izango dituzun seme-alabak ez dute jakin nahi. Ez da hitz egiten horren inguruan. No, uda hontan noia amas palomas atera fiste. Ez da hitz egiten horren inguruan. Horren ez da planteatzen. Ez da planteatzen. Espektatiba horiek ja, pum, erori dira. Erori dira, pum, 11S. Ja ez daude espektatiba. I yo me la gozo. Orduan egin dezakezu nahi duzuna. Eta hor sartzen da nire ustez aldaketa handiena. Ni gaur egun, partekatzen duenean denbora ziseteroekin ikusten dut, beren jantzteko era zein den. Beren bizitzeko era zein den. Ja, amaitu dute. Beren orraztatzeko era zein den. Ja, ezin dute estilo bat izan. Total. Eske ezin dute. Ezin dute. Eske ez dute. Amaitu zaia denbora, ja. Eske ja badute como dena, como pum, no? Eta bat batean nire sartzen zait como duda hori, ez? Porque, claro, gu gara monos del circo, haientzat. I yo me la gozo. Eta gu jaten gara gure familiarekin bazkaltzera, edo gure lagunekin bazkaltzera, edo eta dena delakoa, eta kontatzen diegu gure bizitza, marikita batzuk izaten, eta travestiak izaten, eta showak ematen, eta irraten lan egiten. Edo eramaten dugu begiak pintauta. Edo begiak pintauta. Es una fiesta! Edo, nigaur eman dut CC-cream bat, eta kolorete bat, ez dena ia ikusten ere, baina jendearentzat da, como el circo del sol, eta jendeak flipatzen du. Da, como... Baina nola egiten duzu hori? Nola dakatzu denbora? Da, como, baina hola bizizara. Eta, a ber, nekaitu hartu behar dut ere, niri ematen ditu pixkat krisi bat, Baina baten esatzen dut, behitut, ia 30 urte, eta nabil hemen jantzten, konek bezala ikunt, Hello Kittyren txarun bat, eta una gorrita rosa, zertan ari naiz 30 urterekin. Baina gero da rollo, eske hau naiz. Zertan ari eta hau izan daiteke, porque nire kasuan 30 urte betetzea, edo 50 urte betetzea, ez du ezer kondizionatzen. Ez du ardurarik. Ez du ardurarik. Ez dut inori como justifikatu behar. Hori egia da. Eta nik ikusten dut referentu batzuk adibidez. Itziar Ziga. Ikusten dut jantzten dela nahi duen bezala. Xeineko koletita batzuekin. Da miedo berla. Beradinarekin. Eta da como, hau da. Hau da, queer izatea. Bada. Hau da, gozatzea bizitza. Bada. Espektatiba horiek ez izatea. Bai, eta honek dauko paralelismo oso simpatiko bat lehen aipatu dezunarekin heterosexualen baieztapenaren inguruan, dela gizon heterosexualaren baieztapena da sinonimoa sistemaren baieztapenarekin. Sistema gizon heterosexualak kontatua baita. Orduan, jendeak... Eta ez dut eman nahi deskubritu dudala Amerika, baina badago energia hau eta energia hau existitzen da. Jendeak nahi du ondo portatu. Jendeak nahi du arazoak ez izan. Jendeak nahi du haien bidetxoan gelditzea horrela errezagoa delako bizitza. Lehen aipatu dugun bezala, violentziaren aurrean sometitzen bazara, arazo gutxiago dituzu. Sometituta baizaudelako. Orduan, jendeak hau nahi du eta ikusterakoan beste bide bat aurkitu izan duen pertsona bat, edo beste bide bat bilatzen saiatzen, ari den pertsona bat, bi erreakzio daude. Bata, fetitxizazioa, edo exotizazioa, edo badakitu botatzia kakaueteak, ai, eta nola egiten duzu, ai, eta zela, ai, eta, baina zer divertio, ai, tu tienes que venir a mi boda, badakitu movida honei guztiak, eta bigarrena da paniko. Ze, klaro, aiak zatute, ai, ama, nik ez dut apostua egin dut bestea, eta galtzen badut, ze hostia egingo dut. Ze, deep down, giza bizitza da mundu honetan dekogun bakarra. Horregatik jendia derrepente 60 urtekin uzten du bere familia eta badoa maspalomasara. Badakitzu, orduan, kasu honeik ez ditut justifikatu nahi, baina beldur asko sortzen du
kontemplatzea zure bizitzako erabakiak ez direla zuzenak izan. Zuk sentitzen desunean beldurra esaten, ai ama mundu osua dabil burua esertzen, sentando la cabeza. Eta ni ez, sentitzen desu beldurra esaten desu, ai ama eski igual okertuta nago. Yeah. Baino ez da bide zuzen edo bide oker bat aurkitzearen asuntua, da bide anitzak onartzearen asuntua. Eta bide anitzak onartzea da impedimentu bat kapitalismoarentzat. Eskerrik asko etortzegatik nire teztolkera. Oso ongitze egiten duzu. 30 krisia. Aipatzen dut oso divertigarria da 30 Hori, fenomeno hau, bai. Fenomeno hontan gertatzen dena, no? Porque heterosexualak da como, crisis de los 30, no sé qué, dekoloratuko gutilea. Edo, emakumenti zen kasuan, moztuko gutilea hemendik, no? Jarriko de flequillo! Loca! Eta dira como oso divertigarriak, no? Porque ikusten dituzu, pues igual gure lengusuak, o lo que sea, en plan, dekoloratuak, en plan, ¡qué loca! Bai. Ige motzarekin, que bi egunetan kenduko dute. Nire lengusua... Ia ez dute betirako izango. Nire lengusua, Dios lo tenga en su gloria, joan behar izan zuen Republika Dominikanara 15 urte dekoloratzeko ilea. Kesan zuen, no, baino nahi nuen egin, eta badakit ez dela hain sakona. Baino modu natural batean esan dezu, no, hau egin badut, baino egin badut urrin, zeren eta igual gaizkirtezen da, eta gaizkirtezen bada, amaitzen zait bizitza. Eta orduan da, como, karo, ikusten dituzu, 30 urterekin, como, lokura hauek egiten, eta 18 urterekin gure etxean, con una deko de 10 euros, ireak iskatzen. Orduan da, como, claro, eskaiekari dira orai egiten hau, cuando guk hau dara magu, 18 urtetik ja egiten, eta ja kiskalita izaten, eta igual zaigu, porque da, como, ez dugu espektatiba ere bete behar. Hau da pixka bat, feminitatetik askotan aipatzen da, gizonezkoek hartzen dituztela drogasiko delikuak deskubritzeko emakume batek 13 urtekin deskubritu zuen empatia. Badakizu en plan, claro, ez duzu inoiz izan erronka bat gehinditzeko, orduan ez duzu inoiz pentsatu, nola gaindituko dut erronka hau. Eta asunto honekin berdina gertatzen da, dela en plan, aipatu duzun bezala, guk oso goizetik konturatu gara rollo, biziraun behar dut. Bale, en plan, egin behar dut zerbait, bilatu behar dut nola bizi pozik, zen nire bizipozaren baldintzak ez dira mundu osoarenak, nire bizipozaren baldintzak ez dira futbolian ondo jolastia, badakitzu. Orduan, gauza guzti hau garatzen dugu, eta orduan, badago privilegio bat egiteko. Eta begiratzia jende heteronormatiboa kondescendentziatik. Baino privilegio bai jaiotzen dela traumatiko. Orduan da como venganza txiki bat. Noski baiet. Eta gero ez dut oso alduntzailea dela norman sartu nahi ez izatea. Guztiok sartu nahi dugu moduren bat, bestean norman, evidentemente, ez dut zan nahi izetz. Baina da como ulertzea, en plan, ze alduntzailea den erabakitzea, como bekainik ez izatea, edo ia kiskalita eramatea, edo lodia egotea. Eta sobre todo, listoia oso baxu dagoela. Da como askatzen zara, tio. Da como askatzaia itxusi izatea. Baina eske mundu normatiboan... Ez normatibo esan nahi dute, you know. Mundu normatiboan, emakume batek eramaten baditu astearte baten belarritako oso handi batzuk, badakitu señora honei como con los jades puestos, mundu osoak zateo, eske Merche está loca, eske begira nola bizitzen den, eske bera nahi duen bezala da, eta ez du barkamenik eskatzen, eta da delako pixkat friki, eta mundu osoa biratzen du, pero como Moisés bajando del monte, badakitzu, orduan da oso konstringentea eta jendia ez da konturatzen horri bada heteronormalen funtsa. Oin bai, aipatu behar dut gauza bat. 30 marraldiaren krisia LGBTIJKLM. LGBTI. Hori, bai. Komunitatearen barruan, badu beste tinte bat, eta tinte hau jorratu nahi dut zurekin, garela las Peter Panes del pueblo. Inork ez du zahartu nahi. Eta hemen nik daukat teoria bat, dela lehen aipatu dudana. Eman dugu postu superbiolento hau askatasunaren alde eta ez normatibotasunaren alde eta arriskuaren alde eta espresioaren alde eta geroz eta gertuago ikusten dezu mundu bat non esaten dezu, ai ama, voy a ser un friki de 40 años. Eta ninago superbarruan, Zu geroz eta gehiago. Ninago super... Baino jende asko... Baina ez dakizu ez zegogo dauzkadan 50 piko urte izateko eta izateko señorona bat. Baino jende askori honek ematen dio izugarrizko beldurra eta uste dut beldurra hori zilegi dela. Bai. Zeren eta gubiok feriante batzuk gara eta bizi gara. Gure ez normatibotasunetik modu batean edo bestean, que hau igual ez du irauten eta bukatzen dugu edozein tokitan lan egiten, baina bueno, berdin da, jende askok beldurra du eta beldurra uste dut zilegi dela, ze hori mundua ez dago egina frikientzat. Eta frikia zarenean, eta gainera zaharra, daukazu energia gutxiago mundua konbatitzeko. Orduan, nik notatzen dut, nik somatzen dut kolektiboaren barnean, honen ganako erantzuna dela el síndrome de Peter Pan. Eta aurkitzen dituzu, pertsona honeik esaten 29 urte dituztela hasta los 38. Nor. Aurkitzen dituzu. Bai, baina... Normalian ziz. Niretzat, referente bat da Itziar Ziga.
Bada. Eski Itziarziga da nik izan nahi duan guztia. Bai. Itziarziga oso referentean bada. Itziarziga, eta da, hain aske, hain borrokalari, eta hain asurroio, keske gainera igualtzaio, jendeak ikuste friki bat, Manuela Trasobares. Bai. Eta baitugu beste inbeste referente. Bai. Direla, normalen emakumeak, baina igualtzet, no? Como englobatzen du dena, senyoronak, zoragarriak, igualtzaiela, jantzen dira duten bezala, dira fantasia hutsa, bakarrik, friki batzuk, eskedaskatzaileak. Esan duzu bakarrik? Bakarrik en el sentido de ez dutela bilatzen familia bat izatea normatiboa, en plan, claro. Senarra, seme alabak, no seke, eske hori da drenante. Eske hemen dator kondizionanterik bortitzena, dela, aipatu desun bakardadea. No, baina ez da bakardadea, No, itxoin. Ez da bakardadea nire ustez, Ez dut esaten, honenganako erantzuna da komunidadea. Eta jendea uste dut, heltzen dela adin batera, eta oso landuta ditu, nire estetika, eta nire rolloa, eta nire gustuak, eta nire tema, baina ez dauka landuta hainbeste komunidadearen asuntua. Eta uste dut jende askori, de repente, uste dut jende asko bai aurkitzen dela bakarrik. Hombre, hori bai, baina hori heterosexualen artean, eta LGBT-en artean, oza, pertsona asko dira, pero bakarrik. Baina uste dut, queer pertsonok ere, eta azken urteetan are gehiago, lantzen dugula asko komunitatearen nozio hori, beharko genuke, bai. Eta zaintza komunitateak, eta kolektibizatzea, eta etorkizuna ez izatea bakardadetik, baizik eta kolektibotik. Eta eskema relazional como alternatiba batzuk. Zuk duzu Itziarziga bakarrik dagoela? Ez dago bakarrik Itziarziga. Ez dago bakarrik, berak erabaki du, ze familia izan nahi duen, ze bizitza izan nahi duen. As gay people, we get to choose our family. Exactly, that's the thing. Hori da kontua, guk erabakitzen dugu zinten gure familia, eta hori da super aldontzailea. Eta, aipatu den ze divertigarria den heterosexualen krisia, no? Como ira de koloratzea, doplekilloa moztea. Eta beste honen egon lagun batekin Jurirekin hitz egiten, ez eten gure, gure egoita marreko krisia no izango da. Izango da birplanteatzea, ea ze erlazio mota nahi dugun bizitzan. Monogamoa, polimaitasuna, nora iritsi nahi dugun. Hori da, como hogeita marreko krisia. Eta hau da komunitatearen asuntua, nik aipatu dut podcast honetan, zaintzaren eta maitasunaren forma definitiboa nire ustez dela zure lagunekin txortan egitea. Zeren eta ez badezu distingitzen jerarkikoki zure harremanak eta zure zaintza komunitateak eta dana delakoa, ez ara egongo bakarrik. Badakitzu, en plan, sistemak bazterturiko pertsonen ardura, edo ez ardura, baino oso erabilgarria da guretzat, elkar babestea eta elkar juntatzea. Orduan, esaten dudana da hori, jendeak batzutan kontemplatzen duela zahartzea, inkluso heteronormatik kanpo, baina kontemplatzen duen plan, ai ama, nire lagun guztiak dabitzate, haien bikotea eta haien semeak izaten, eta ni geldituko naz, como la tía friki que ven 2 veces al año. Eta honien erantzuna da, ez naz fan bihar full al komunismo de fan denok bizitzera basarri batera eta elkarrekin inorgia bat, baina horti gertu dago. Bai. Horti gertu dago. Da komunitate sare bat, da konfiantza esartzea. Berriz ere dena ez da bitarra. Ez da, edo zoazte baserri batera denak elgarrekin txorten egitera, edo egon bakarrik zuretxean. Hor fluktuatu ezak ez du modu askotan. No, eski baiet. Ez dut familia bat izatea hortan datzala. Zuk uste duzu amaituko garela poliamorosak izatea? Inork daki, ez dakit. Ez que bihar igual elkarrekin ere, ez dakit. Egin nuen txiste bat beste gunean labean, zela egon nintzela duela gutxi Alexis nire lagunarekin, eta aurkeztu zidan bere lagunik onena, zidan, hau da, ez dut izan esango baino, hau da nire lagunik onena, eta berak 2 mutilagun ditu, eta bere mutilagunetako batek beste mutilagun bat du, eta batzutan, txorta egiten dute, baino ez dia mutilagunak, da bere mutilaguna, eta zuen, ke guai, ke woke soy, no? Eta labean egin nuen txistea da, igual ez nago prest nik beste neskelagun bat izateko, baina bai nago prest nire neskelagunak beste mutilagun bat izateko. Zer gertu baiteke, eskizakigu, osea, momentutan argi daukaguna da ez dugula esklusiboak izan nahi, porque hori da, zure buruarengan presio handi bat jartzea, eta bestearengan beste presio handi bat jartzea, esklusibitate horrek presioa bakarrik hartzen du. Eta nustez, argi izan barko genukena da, esklusibitatea, monogamiak, ez dakarela ezer ona, ez daukala onura bakar bat ere, ez izan monogamoak, bilatuko duzu modua, erlazioa, modu batera bestera eramateko, edo erlazioak, modu batera bestera eramateko, baina monogamia... Ez que hain tontua, en plan, gorroto dut hau punto problematiko vanguardista bat izatea, baina zuk badakitzu jendeak maitatzeko gaitasuna duela txortan egiten duen arren. Badakitzu, en plan, zegatik uste dozu zure bikotea dela. Ez que, no, nire puntua hau da, uste badezu zure bikotea dela
hain makako, maitatzeari utziko zaituela beste pertsona batekin txortan egiten badu, zure arazoa ez da poligamia. Zure arazoa da zure bikotea makako bat dela. Orduan bilatu beste bikote bat! Eslei. Barkatu. Eslei. Dilo, tata, si lo digo. Eta hau izan da gure gaurko kapitulua. Beti pivotatzen dugu anarkia relazionalera. Somos tan wow. Nago, hain pozik. Jamar naiz honen ostean tofu pokeball bat jatera. Hemen dut nire beste guneko realizazioa. Ez, errealizatu. Beste gunean, nire lagunarekin Celeste Poliester Gasteizen dela pertsona zoragarri bat, pertsona ezbitarra. Eta gauden, bi ezbitarrak, terraza batean, jaten, muffin vegano bat eta edaten matxalate bat soia esnearekin eta hitz egiten, que horror, no tendría hijos en mi vida, prefiero pip, eta esan nuen hau da etxea. Bai. Hau da etxea. Poliamoriarekin pasatu zitzaidan berdina, esan blan, que woke soy. Eta esaten duzu, es que hau da etxea, hemen sentitzen naiz ni. Bai, osea, da como, hau da. Pintatu duten karikatura ofensiboa ezkerreruntz, naiz ni. Eta saiatuko naiz okerragoa izaten. Yes! Hori da nire helburua orain. Yes! Horixe da. Denak ilea erretzera. Eta azkenengo punto bat gaiarekin zerikusia duena. Geroz eta zaharrago zaren enean, geroz eta disidenteago zara. Yes! Pertsona zaharrak, sozialki bazterturik daude, eta uste dut jende normatiboari ematen diola kriston beldurra, disidentzia eskapa ezina dela ikusteak. Zebeti ez dut, hirugarren generoa dela senyora, gizona emakumea eta senyora, zeren eta emakumetasunetik erortzen zara ja ez zarenean sexia edo lo que sea. Eta uste dut jendeari, hori da, uste dut, heldua bilakatzen zaren enean gerozta disinteagoa zarela, eta lehen aipatu duzuna den plan, jantziko dut horrela. Pues claro, jendeak barkatzen dizu estilo propio izatea 15 urterekin, baino 45ekin ez. Orduan, egin behar dugu, are eta indar gehiago. Yes. Beste norabidean, bai. Eta hau normatibotasunetik, bai, ziur nago dagoela jende supernormatiboa eskondutu da matzala 40 urte Jose Maria eta Mari Jose haien etxian bere seme-alabekin que estudian empresariales, eta nahi dutenak erabaki bat hartu, bai bere estetikan, bai bere bizimoduan, bai nosike, igual zure aitak egin gure dau gimnasia ritmika. Ez dakit, badakitzu, en plan, tontokeriaren bat uste dut badaudela desia hauek estalita normaren gaitik, eta uste dut honek dakarrela resentimiendua eta gorrotoa eta puntu final batean violentzia. Uste dut askatasuna dela gehien behar duguna gizakiok, eta uste dut erabiltzen dela uste dut represio honek dakarrela gorroto asko. Badakitzu. Ze, claro, beti diatriba, ezkerraren aurka doazen diatribak, pues, terian eukin bezala aipatu bene. Bai, eta honen inguruan, ez voy a identificar como un semáforo. Honi erantzuna izango balitzateke radikalki, bai, bukatuko zen gorrotoa. Badakitzu. La veneno zen semaforo bat. Beira, pues que bien. En plan, mundu iztear, vale, hau. Heteronormaren inguruan dagoen asuntua da, munduan, esaten dizute arauak daudela. Dau jendeak sinesten duena, jendeak sinesten ez duena. Eta arauak errespetatzen bizitza osoa pasatu duen pertsona batek ikusten duenean pertsona bat arau horreak kanpo bizitzen, resentimendua sortzen zaio. Bai. Zemla, pues yo también quería, pues haber estudiado. Bai, 100%. Eta oso latza da munduaren. Eta osnarketa honekin jabagoaz, ez? Zemat irauten du kapitulo honek? Akaskarla! Eta meritu erdi oso ongi. Mila esker entzutagatik, ea zer moduz duen 30ko krisia, kontatuko diguztuen. Eltzear dago. Ea gure, imaginatzen duzu batean, komo galdatzen dugu dena. Eta 60 urte badakazute eta hauen zuten ari bazatete, mesedez utzi iruzkin bat, zuen seme edo alabak lagunduko dizuete mobila erabiltzen, eta konta iguzute zer moduz doan bizitza hortik zehar. Muxu handi bat. Vale, muxutxu. You better get here soon. You know